Antzezlan honekin gertatzen dena da, antzezlan bezala, bueno, fikzioa dela, nahiz eta errealitatea handi baduen, baina asko da, ikusten duzuna taula gainean, eta beste zati handi bada burura, buruan duzuna, eta burutik nola baite, lehen planora etortzen zaizun hori. Eta uste, gaurko emanaldi honetan, egunkariako langileak eta berriakoak, eta nola baite, notiziaren parte izan ginen ontzat antzezlana ikustea oso gauza berezia dela. Eta hori, bi planoa lotzen dira, ikusten duguna eta buruan duguna. Korapiloa tekin atean naiz, oraindik unkidura desentekoa sentitu eta batez ere bukera aldea. Aurretik ere, bueno, espero ditun irudi batzuk eta egon zitekela. Baina, esena pasala, oraindik korapioi onditzen joan da, eta bain askatzen momentuan berriro hemen adiskide, aspaldiko adiskideak eta elkarrekin egoteka, bueno, askatzen hasi nahi zen momentu honetan. No? Baina bai, erredazio barruko kontuak ere gustatu zaizkit, anekdota batzuk nik, eta pentsatzen dut, igual, behar bat egunkarian lan egin itzun batek beste erredazio baten bizi izan ditun tankerako batzuk ere pasa ditula. Eta bai, ez oso guztua. Ba, egia esan, barrenak mugitu dizkite obra honek, bigarren aldia da ikusten dudala, Vitoria Eugenian ere ikusi nuen, eta egia esan, barrenak asko mugitzen ditu. Eta, bueno, beste aldetik ere eskertzen da, ba, olako lan bat egin izana, garai hartan gertatutako guztia islatzeko, eta horren konstantzia gelditzeko, eta jendeari gogorarazteko egunkariarekin egin zuten injustizia guzti hori. Eta bueno, bestalde batetik antzezlan brillante iruditu zat, antzezlan bezala, montaje handi bat, aktoretza lan handi bat, Arkaitzkanoren eskua, en fin, nabarmena da, bere gidoian, gogoetetan, gertaeren arilkatzean eta borobiltzean eta artista kuadrilla horrekin, gidoigile eta idazle guzti horiekin zeoze ona egingo zara bagenekin. Eta gogoz irrikatan genuen ikusteko, eta ikusia eta esan bai, gustora, oso gustora gaitu nahiz. Erreala bai, ze bizi izan genuena ikusi du hor badagola baita ere, oso onkigarria, batez ere momentu batzuk oso onkigarria, normala da bezala, ez bakarrik polizia eta atxilotuen arteko elkarte, ez bakarrik hori, ze hori behar bada biztakoa da, ez? Baina gero badu ere beste momentu batzuk ere, ba, momentu oso fuertea diela. Gero redakzioaren funtzionamenduan ere, ba, egia da ikusten dela nola funtzionatzen zuen garai hartan, eta reflejatzen du uztertzen egunkari bat, adibidez, ekonomia aldetik egoera ekonomikoa nolakoa zen eta hori ere oso ondo islatzen du. Ni dakaten sensazioa da, nahiz eta urte asko pasa, oraindik espala hainbeste denbora pasa, ze oso bizi daukagu denok, ez, gertatutakoa, eta hunkigarria intzait, hunkigarria, eta gero jendea, batez ere lankideak eta lankide horiak ikusteak, eta gero gogoraraztea gertaerak, ez, eta nola egunua bertan nola izan zen, datuz, urrengo egunak ere nola izan zian, manifestazio nola prestatu genuen, gure arte nola antolatu ginean, eta hori garaiaetan antolaketa hori netzat miresgarri izan zen, eta hori bizi izan dugu gaur berriro, ez? Oso hunkigarria. Emanaldia berezia da, batetik kontatzen duenagatik, baina gero kontuan hartu zein elkartu garen, hemen. Orduan horrek are bereziago egin du, nik uste, eta indikan ere emanaldia, eta horrek ere gehiago hunkitu gaituela, berez hunkituko gintuena baino, ez? Eta redakzioarekin, ba, mentxe ongea pixka bat hitz egiteko indanok, eta danak eginen ezate, jo, gogoratzen nola biltzen ginen hau, eta nola egiten genuen hau, eta nik uste dut, ba, bueno, gauza asko, nik uste dut, Arkaitzkanok egin duen lana oso ona izan da, nik uste dut dokumentatu dela, eta atera izan dituela gure ofizioaren, en fin, gauza hon eta miseria guztiak ere, bai, alderdi ilun eta argi guztiak. Obra ditu zaite oso ona. Ze gainera egin duena da, badakigu zer da kontatuko duena, badakigu zer da entorriko duena, baina atzeratu egiten du. Orduan, komedia sartzen du, kanok daukan umore zoragarri horrekin, eta joa, goaz, atzeratzen, deno dakigunea zer da entorriko dena.
zugarri gustatu zaiz zintaren irudi hori, horre obra zatitu egiten du bi partetan, eta ondoren dator, baten espero deguna, eta dala kolpe gogor, bortitz, eta enfin, violento hori, ez? Eta hor oso ondo eramaten du niretzako obra hasieratiken amaierara. Eta gero, ba, bueno, kazetaritzaren ofizioa, ba, iruditzen zaite oso ondo dagoela jasota. Osea, ikusterako momentuan ere, ondoan somatzea, ba, egunkarian ibili ginen, eta batzuk gaur egun berrian dabiltzan hoiek guztiekin batera ikustea eta batera konpartitze hori, naiz eta bakoitza bere isiltasunean eta musukoa jarrita eta distantziakin izan da ere, ba, oso zirraragarria izan da egoera hori berriro bizial izatea edo interpretazio hori ikustea, eta nik uste dut bazegoela denon artean nola egiteko ari bat, ba, elkartzen gintuena garai hartan gertatutako guztiaren aurrean. Era bat identifikatuta sentitu naiz, bai batez ere atxiloketak eta gertatutako egunean bertan goizean oso goizun ginean alea, egunkarira, eta ordun kontatzen duna gertatu zen, ez? Nola antolatuko ginean egun hortan bertan kalean egoteko egunkari bat, ez? Ale bat. Eta ordun gogoan dakat nola egin genitun taldeak, batzuk egunkari egiten, baina beste batzuk ere esaten duen bezala, ba, ez, ba, pixka bat beste medioetara zabaltzen, komunikabideetan hitz egiten, eta hor jende guztia, denok lan egin genuen lehenengo egunetik, batzuk arlo batzutan, da beste batzuk bestetan, eta niretzat hori, talde lan hori, oraindik oso gogoan dakat.